Azteken eskutik jaso zuten konkistatzaile espainiarrek xokoaltaren berri. Haien hizkuntzan xoko mingotza esan nahi du, eta alt ura. Aztekek txokolatea prestatzeko 5 nahaste manaiatzen omen zituzten. Urrotza eta kakao erabiltzeaz gain, vainilla, basoko ezti, agave ur eta sarritan txilearekin nahasia prestatzen zuten. Ur mingotz eta ilun hori ezen ordea espainiar inbaditzailearen oso gustokoa. Horregatik, badirudi 1520 urtean, Pueblako frantziskotarrek egin zutela lehenengo aldiz txokolate beroa espainiar erara. Era berean, Fray Juan de Zumarraga inkisidore eta Mexikoko lehenengo apezpiko durangarrari egozten dio Valentin Tiberg ikertzaileak lehenengoz txokolateari kanabera azukera gehitzeko erabakia. Horrela, berehala zabaldu zen garaiko elite zurien artean txokolatearekiko miresmena. Kolon europarrek bertako herri indigenei era guztietako gehiegikeriak jasanaraziz, kultura, memoria eta baliabideak lapurtu zizkieten. Tartean, kakaoa eta txokolatea europarron gustura ekoizteko lehengai eta baliabide guztiak. Ikara eta kaos. Leun daiteke, kakaos hori kakaoz. Egon badago, izan bada. Ikara baretzen duen kikara. Ahantzarazi daitezke, une batez, ikara eta kaos. Kikarakada bat kakaoz.